Maiatzaren 28ra begira hasi da hauteskunde kanpaina. Iruñean eta Gasteizen ekin diote alderdiek udal eta foro hauteskundeetarako kanpainari. EH Bilduk eskuineko zarataren eta konponbideen artean aukeratu behar dela azpimarratu du, eta aldiz EAJak abstentzionistak mugitzera deitu ditu. PSek beraldetik inkestak iraultzea du helburu eta PP alternatiba bakar gisa aurkeztu da. UPNren ustez, Iruñeko udala lortuta, Nafarroako gobernuko ituna asko zailago jarriko zaio PSNri. Geroa baik, aldiz, gobernu ausarta aldarrikatu du. Kaixo eguerdion, 15 egun falta dira udal eta foru hauteskundeen gauarako. Eta alderdiek dagoeneko abiatu dute kanpaina. Atzo Iruñean izandako ekitaldian, EH Bilduk eta EAJak argi adierazi zuten zer egin nahi duten hauteskundei begira. EH Bilduk maiatzaren 28an gau magiko bat ospatuko duela aldarrikatu du eta EAJak aldiz ongizatea mantenduko duela. 28an gau magiko bat berriz ere eraiki behar da. Orain dela 12 urte egin genuen bezala, legeztatu gintuztenean, gai ero gau magiko bat eraiki behar da. Eta hori egiten da lanarekin, hori egiten da ilusioarekin, hori egiten da irrifarrarekin, hori egiten da determinazioarekin eta laitasunarekin. Ez gaituzte gure bidetik mugituko. Pozik gaude, harro gaude, lana herri honentzat egiten dugu, eta herri honek dena merezi du. Beraz, 28an gau magiko bat ospatuko dugu hainbat herri eta hirietan. Urte hauetan lezio bat ondo baino hobetu ikasi dugu. Ongizatea ez da betirako. Ez badugu zaintzen eta elikatzen, ez da betirako izango. Gure eskuetan dago, denok dakigu Bilbo, Donostia, Gasteiz, Araba, Bizkaia, Gipuzkoako egungo egoera ez dugula beti denaik bizi izan. Urteetan egindako lanaren ondorioa da. Eskerrik asko Gorka, eskerrik asko Unai, eskerrik asko Markel. Eta indarrean egoteari utzi dio Donald Trumpek ezarritako 52. titulua. Pandemia oinarri hartuta onartu zuten hura, eta honen arabera, migratzaileak Mexiko eta Estatu Batuen arteko mugatik kanporatu ahal ziren. Orain, osasun larrialdia amaituta, indargabetuko da titulua, baina beste neurri batzuk sartuko dira indarrean. Migratzaileak legez kanpo sartuz gero, hauei 5 urtez ukatuko zaie asiloa eskatzeko eskubidea. Azken astean, 10.000 migratzaile atzeman dituzte muga baimenik gabe zeharkatu nahiean. Herrian jaialdia estreinatuko du aurten Lekeition eta Mungian. Ekainaren 3 eta 10 kontzertuak antolatu dituzte Bizkaiko 2 herrietan eta doakoak izango dira guztiak. Guztira 29 taldek hartuko dute parte jardueran, besteak beste Lorena Álvarez, Los Hermanos Cubero, Tapia Taleturia, Espalak, Potato eta Sex Museum taldeek. There's trillions of cash and there's hundreds that will smash. There's only one you and I'ma drink to that. Batzutan handia neko sagardoi, beste batzutan chiquilla y olvido quién soy. Y hoy me levanto flipado y me siento el mejor. Ya no pienso en el mañana, solo existe hoy. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Udal eta foro hauteskundeen kanpaina abiatu zuten atzo alderdiek Iruñean eta Gasteizen. Alderdi buruek ondo aldarrikatu zuten zer lortu nahi duten maiatzaren 28ari begira. Badira batzuk lokatzetan nahi gaituztenak, eta gu ez gaude lokatzetan, gu soluzio bidetan gaude.
Beraz, 28an gau magiko bat ospatuko dugu hainbat herri eta hirietan. Gizarte osoari, konpromisoa, lana eta parte hartzea. Hauteskundetara juten geanean, bozka ematen dugunean, argi esan behar dugu gure osasunarekin ez dela jokatuko gehiago. Hogeita 8 aurrera, Euskal Sozialistak geroz eta ezinbestekoak eta garrantzitsuagoak izango gara. Baina ziur naiz irabaziko dugula. Irabaztea delako zuekin kontatzea. Quiero pedir el voto para el Partido Popular para derogar el sanchismo y el nacionalismo obligatorio. Solo ganando con contundencia de manera clara tendremos garantizada una Pamplona que progresa. Eta indarrean egoteri utziko dio Donald Trumpek ezarritako 52. titulua. Pandemia oinarri hartuta onartu zuten hura, eta honen arabera, migratzaileak Mexiko eta Estatu Batuen arteko mugatik kanporatu ahal ziren. Orain osasun larrialdia amaituta, indargabetuko da titulua, baina beste neurri batzuk sartuko dira indarrean. Eta Bizkaiko metalgintzan hainbat greba egin zituzten udazkenean lan hitzarmena berritzeko negoziazioaren testuinguruan. Orain mobilizazio horietan parte hartzeagatik ikertu gisa deklaratu behar izan dute langile batzuk eta sindikatuek agerraldia egin dute gaur auzipetuei babesa adierazteko. Deklarazio berri hauekin momentuz 22 prozesu judizial ireki dira, 7 artxibatu dira, 3 epaiketaren zain daude eta 12 irekita daude. Akusazioen artean ageri dira desorden publikoak, koakzioak, erresistentzia edota agintearen aurkako erasoak. Gainera, 15 isun ekonomiko baino gehiago jaso dira. 91 eurotik 1.200 eurora artekoak. Salaketa horiek guztiak ertzaintzak egindako muntaietan oinarrituta daudela salatu nahi dugu. Ertzaintzari eta Eusko Jaurlaritzari exigitzen diegu jarritako salaketa guztiak eta isun ekonomiko guztiak kentzeko. Langileen eskubideak eta gure eskubideak defendatzea ez da inoiz delitua izango. Hori dela eta argi eta garbi diogu salaketek, isunek eta represioak ez dituztela geldituko lan eta bizi baldintza duinen alde borrokatzea erabakitzen dute langilea. Zaintza sektorean grebak deitu dira asteon Bizkaian. Batetik, elak deituta, zahar egoitzetako langileek 14 eguneko greba zikloa abiatu dute. Bestetik, astelenean eta asteartean adimen urritasuna duten pertsonei arreta ematen dieten 4 elkarteek greba egin dute. Izan ere, azken horretan beharginek salatu dute Bilbon egindako protesta batean ertzainen jokatzeko era neurriz kanpokoa izan zela. Gaude, Madriz Mercedaria, Saspace eta Gorabide enpresako langileek astelenean eta asteartean greba egin zuten lan hitzarmenen negoziazioa desblokeatzea eskatzeko. Bada, Bilbon egindako protesta batean ertzainen jokatzeko era neurriz kanpokoa izan zela
salatu dute adimen urritasuna duten pertsonei harta ematen dieten elkartetako grebalariek. Bizkaiko zaintzarloko beharginen kontra ertzaintza oldartu zen, eta poliziaren indarkeria salatu dute langileek. Izan ere, grebalariek azaldu dutenez erasoak ugariak izan ziren, eta bultzada baten ondorioz bi behargin hartatu behar izan zituzten ospitalean. Eta Basurtuko bihotz kirurgiaren lekualdatzeak geldirik jarraituko du. Izan ere, EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak azaroaren 16an ezarritako kautelazko neurriei erabaki du. Suteak ekiditeko, zaintzeko eta itzaltzeko 2023 plana onartu du Nafarroako gobernuak. Sute arriskoaren eta temperaturen arabera, makinen erabilera arautu du modu horretan. Espainiako pasaden udako dekretua Nafar lurraldera egokituz. Temperatura altuak, idortea eta suteak kezka dira agudo helduko zaigun udarixo. Eta Nafarroko gobernuak baso suteak ekiditeko, zaintzeko eta itzaltzeko 2023 urteko plana onartu du. 2022ko abuztuan, Espainiako gobernuak errege dekretua plantan ezarri zuen. Bertan, suteak eragin zitzaketen makinak lurrean erabiltzea debekatu zuen. Orain, Nafarroko gobernuak dekretu hori lurraldera egokitu du, suteak ekidin zaindu eta itzaltzeko plan berri bat eginez. Nafarroan txinpartak edo deflagazioak sor ditzeketen makinak erabiltzeko baimenak onartu ditugu jarduera mota bakoitzaren arabera, eta dakizuenez erabilpen hauek errege dekretuak debekatu zituen. Lan garrantzitsua eginda, enpresei eta herritarrei segurtasun juridikoa emateko, izan ere horrelako makineria erabiltzen duten jarduera guztiak debekatuta daude une honetan. Espainiako dekretuak lehorte garaian uzta jasotzea galarazten zuen. Lehorte garaia luzatzen zenean ordea, ez zegoen ez da uzta biltzerik. Oraingo Nafar gobernuaren planarekin ordea salbuespenak izanen dira. Ezingo da uzta bildu alerta gorria denean, hau da 42 gradutik goiti, baina alerta laranja eta horia denean, prebentzio neurriekin posible izanen da biltze lanak egitea. Herri-lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiak ikuskatuko ditu lanak, eta lehorte bereziko aldietara edo alerta meteorologikoko baldintzetara egokituko dira. Ematen du, uda arrunt beroa heldu dela, baina emeki kontzientzia eta neurriak hartu ditugula muturreko egorei aintzin egiteko. Pasaden urteko lehorte historikoak kezkatuta ditu Euskal Herritarrak eta batez ere nekazariak. Izan ere, euri eskasiak dirau eta azken asteotan bero handia egin du. Testuinguru horretan badira neurriak hartzen hasi direnak. Zoiako udalak datozen hilabeteetan prezipitazio gutxi egingo duelakoan eta haudan izango den ur gabeziari aurre egiteko arduraz jokatzeko eskatu die bizilagunei. Lorategiak ez ureztatzeko eta gerelekuak ez betetzeko eskatu zaie hain zuzen. Euri gutxi eta berolde handiak, 2022ko uda garaia alakosa izan zen Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu zuen bertoko paisaia eta egoera. Ildo horretan aurtengo udari ere beldurtuta begiratzen diote. Euskal Herrian barrena iparraldetik gero eta hegoalderago egin lurrak are lehorrago daude. Azken asteetan bero egin badu ere temperaturek zertxoait behera egin dute, baina ez da nahikoa izan. Izan ere ez da euritantarik iritsi Nafarra erdi eta egora.
Herribera aldean dagoeneko zerealen uzta galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da. Azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du. Peio Horia emeteko kideak azaldu digu. Herriberan edo erdialdeko hainbat tokitan egoera oso txarra da, delikatua, kezkagarria. Batez ere, ez dugulako prezipitazio handirik espero datozen astetan. Eta udari begira laborarien kezka handitzen ari da. Euren uztak eta beraz diru iturriak arriskuan ikusten dituzte, baina abeltzainak ere aberentzako bazkalekuak lehor izataren beldur dira. Entzun Xabier Iraola Enba sindikatuko koordinatzailea. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenare begira forrajean dagokionen. Testu inguru honetan beltz ikusten dituzte datozen hilabeteak. Zein eguraldi espero da? Prebizio txarrak dira, esporekoa da udarik ez dakit beroena, baina seguraski beroenetako bat, eta momentu honetan baso zute handien portaeran kezka handia dago. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, arriskua biderkatzea normala da. Momentuz jakina dena, azken egunotako euritan eta urriak ez direla nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Energiari helduz, eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du IENER energia berriztagarriaren ekoizleak Senperen Lapurdin. Senpereko Zaloaga gunean egingo lukete, 3 hektareako hedadura izango luke eta arriskurik gabe hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean erekiko lukete. Zabortegi gainean. Ipar Euskal Herrian ere energia berriztagarrien aldeko apustua egiten ari dira. IENER energia berriztagarrien ekoizleak eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du Senpereko Zaloaga gunean dagoen zabor biltegian kokatzeko helburuarekin. Biltagarbi kudeatzen dituen lurretako baten gainean eraiki nahi dute, arriskuri gabeko hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean. IENERreko zuzendaritza batzordea jakinarazi du sozietateak eraikitze baimena eskatu duela dagoeneko Senpereko herriko etxean, eta Biltagarbik jada adierazi du proiektua begi onez ikusten duela. 3 hektare hartuko dituen proiektu herrikoia litzateke, eta urtero 2,3 gigabat ekoiztera iritsiko lirateke. 500 etxe kontsumitzen duten elektrizitatea adina ekoiztuko lukete. Proiektu horrekin IENERren ekoizpen ahalmena 5 aldiz biderkatuko da. Senperen joango den eguzki parke hori 2024 amaieran eraikitzen hastea espero dute. Dena denez aurrera eraman duten proiektu bakarra. Urtean zehar IENERrek beste 4 eguzki parke eraikitzeko baimenak eskatuko ditu Baiona, Urruña, Maule eta Besaskanako zabor biltegitan kokatu nahi dituztenak. IENER herritarren energia ekoizten duen sozietatea da, eta enpresa herritarraren egitura fotovoltaiko guztiak erakundeetako espazioetan ezartzen ditu. Aipagarria da bestalde lur degradatuetan soilik garatzen dituela lurreko zentral fotovoltaikoak, hau da beste erabilerarik izan ezin duten lurretan, hala nola zabortegietan. Erabaki horrekin IENERrek ziurtatu bere proiektuak ez direla eremu naturaletan edo laborantza lurretan gauzatuko, lurre espekulazioa aktibatu gabe eta beste erabilera batzuekin hala nola etxebizitzarekin lehian sartu gabe. Hemendik 2030 urtera, Energia Euskal Herriko elektrizitate berde hornitzaileak saltzen duen energiaren 100% ekoiztu nahi du IENERrek. Bestalde abian da Euskal Ingurune Digitaleko emakume lan aitortzen duen Gladys saria. Gehienez, 40 urte duten emakumeek garatu duten ibilbidea saritzea eta emakumezko erreferenteen proiekzioa bultzatzea du helburu Gladys sariak. Bueltan da Gipuzkoako Euskal Ingurune Digitalean lan egiten duten emakumen eginkizuna aitortzen duen Gladys saria. 3. edizioa dagoeneko eta teknologia arloan aritzen diren emakumen ibilbide eta proiekzioa saritu nahi da beste urte batez. Sari honen helburua Ingurune Digitalean lanean ari diren emakume gazte euskaldunak saritzea da. Erreferenteak sortuz eta beraien lana sustatuz. Hautagaitza aurkezteko pausoak zeintzuk diren azaldu dituzte, izan ere norberak edo erakunde batek proposatu dezake hautagaiaren izena. Azken kasu honetan, hautagaiaren merezimenduak azaldu beharko dituzte hautagaitza aurkeztean.
Gainera urtengo edizioko sari ekonomikoa iazko baino altuagoa izango da. Iaz irabazleak 3.000 euro jaso baitzituen, eta 2023ko irabazleak 4.000 euroko saria jasoko du. Horrez gain irabazlari bere jarduna azaltzen duen bideo laburra grabatuko zaio, antolatzaile gazten artean zabaltzeko. Eta hauekin adostutako eskoletan edakaixomundua.eus lehiaketaren sari banaketan hitzaldi motibatzaileak emango ditu. Gladisariak eremu digitalean egin dezaken ekarpena oso handia dela iritzi diote antolatzaileek. Emakume informatikariek egiten duten lana ezagutzeko aukera ematen duelako eta berritzaileek eta puntakoak diren lanak erakusten direlako. Emakumeek zientzia eta teknologiari lotutako lan eta jakintza esparruetan duten presentziari buelta eman nahi diote, berdintasunean aurrera egiteko. Gladisariaren 3. edizioko irabazle izendatzerako orduan, hainbat irizpide hartuko ditu aintzat epaimahaiak. Gehienez 40 urte beteko duten emakumei zuzenduta dago, eta hautagaien egoera pertsonalak bere ibilbide profesionalean izandako eragina izango da kontutan. Gladisarian izena emateko epea ekainaren 20 arte egongo da zabalik, gladisaria.eus webgunean. Eta Gasteizko udalak Labe Gazte laborategia sortu du, gazteentzako gune artistikoa. Laborategiak Gasteizko gazteek sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratu ahal izateko topagune bihurtzea du xede. Kultura, sorkuntza, partaidetza eta topaketa bateratzen ditu lokalak. Ikusi. Labe Gazte laborategia Gasteizen kokatuta dago, Alde Zaharrean hain zuzen ere. Gune artistiko hau, aitzindaria izan da hirian izan ere, kultura, sorkuntza eta partaidetza bateratzen ditu topagune batean. Helburu nagusia da gazteei, 12 eta 30 urte arteko gasteiztarrei, euren lan eta proiektu artistikoak zabaltzeko aukera eskaintzea. Eta ez soilik erakusketa batean jartzeko aukera izatea, baizik eta prozesu osoa irakastea, muntaia, antolaketa eta behar diren azalpen guztiak besteak beste. Nik eskatu da leku bat Gasteizen hau bultzatzeko eta laguntzeko pasu horietan aber nola egiteko eta horrekin lortu dugu denon laguntzarekin hau abian jartzeko. Azkenean beti sustatu da artea, baino Gasteizen galeriak igual serioagoak direla pentsatzen dituzte gazteek. Hemen aukera daukate tarte horretako gazteek liberazio bat modua izatea eta haien proiektuak naiz eta ibilbide bat ez izan eta hasi berriak izan arren, hemen daukate espazio bat haien lan presentatzeko edo ikustarazteko. Ideia da guztion artean egitea, ez bakarrik nik badaukat esposaketa bat, pasatuko dizut eta zuek montatuko diguzu. Ez da, guztion artean montatzeko eta horrela ikasten da dana. Gasteizko gazteek sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratzen dituzte Labe Gazte laborategian. Guneak lantaldea sustatzen du artisten artean. Oso ekimen berria da, baina azken hilabeteotan zenbait gazteek aukera izan dute bertan lan egiteko eta euren lanak beste artista batzuekin partekatzeko. Niretzat, onuragarriena dela gazteriari ematea aukera hori baita ere egiteko gauza impresionante bat, baizik eta bai eskaintzea aukera hori, inkluso gauza txarto egiteko, baina bertan murgiltzea, hau da, montatzea, erabakiak hartzea gure artean, edo bai, sin más, mundu horretan murgiltzea, baina bai guri eskubidea ematea. Increíble, todo el proceso ha sido increíble, conocer artistas nuevos, digamos que estar en un espacio que te permite trabajar y aprender de otras personas es como muy importante para mi trabajo. Nunca son suficientes los espacios para jóvenes y para fomentar la creatividad y todo este tipo de proyectos que en últimas lo que hacen es beneficiar a la sociedad y beneficiar el mismo entorno en el que se desarrollan.
Eta Navarra Sumarekin borroka luzea izan eta gero, behingoz Laba elkarteak dagokion terraza izango du Iruñeko Gaztelu plazan. Navarra Sumak geldirik mantentzen zuen terraza jartzeko lizentzia, naiz eta pasaden urteko urritik Nafarroako Auzitegi Administratiboak baimena luzatu zion. Nafarroako Auzitegi Administratiboak asteazkenean terraza jartzeko baimena berretsi behar izan du. Hemendik aitzin, Labak terraza paratu ahal izanen du Gaztelu plazan. Nafarroko gobernuak Nafarroako administrazio auzitegiaren ebazpena betearaziko du eta Laba elkarteak terraza behingoz paratuko du bertze ostatuen gixan. Gobernuak zuzenbidearen aurkakotzat jo du Navarra Sumaren jarrera Iruñean eta asteazkenean bertan erabaki zuen Iruñeko Gaztelu plazan dagoen Laba elkarteak bide publikoan terraza bat paratzeko baimena ematea. Justoki Labaren aintzinean Windsor tabernaren eta La Perla hotelaren artean. Gobernuaren ebazpenak ez du terrazaren instalazioa ukatzen eta Iruñeko udalaren ebazpena balio gabetzeaz gain zuzenbidearen aurkakotzat jo du. Gogora dezagun Navarra Sumak geldirik mantentzen zuela terraza paratzeko lizentzia, naiz eta tanen ebazpenean 2022ko urriaren 10ean Kultur elkarte eskatzailea, hau da Laba elkartea, bere eskubidea zela onartzen zuen. Kultura murgilduz, gaur maiatzak 12 Alan Giza Antena filma ezainatuko da zinema aretoetan. Alanek 11 urte ditu eta uda bakarti batean Giza Antena lanak egiten amaitzen du, objektu hegalari ezezagunekin obsesionatuta dagoen bizilagunarentzat. Orduan, Britney topatzen dute, neska estralutar bat. Alanek etxera itzultzen lagundu behar dio Britneyri, baina zer gertatuko da, ikusi gaur zinemetan. Alan Giza Antena filma maiatzaren 12an zinema aretoetan ikusgai izango da. Alanek 11 urte ditu, eta uda bakarti batean Giza Antena lanak egiten amaitzen du, objektu hegalari ezezagunekin obsesionatuta dagoen bizilagunarentzat. Nire izena Obama da eta mendi magikotik nator. Ni Alan naiz. Aranor eta Britney topatzen dute, neska estralurtar bat. Eskolarako lan bat egiten ari da giza arraza primitiboari buruz. Hain justu film honetan ikusiko dugu gizakiaren eta estralurtarraren arteko harremana. Bere ontzia ondatu eginda eta gizon batek lapurtu du, ezin du itzuli. Alanek etxera itzultzen lagundu behar dio Britneyri, baina bitartean giza espezia ulertzen saiatzen da neska. Presidente ordeak Giza Antenari. Alan, Giza Antena. Zein da zure egoera, txanda? Eta Gasteizko txosnak jaietarako taldeak eta DJak iragartzen hasi da. Abuztuaren 3tik 9 izango dira kontzertuak eta iragarri dituzten lehenengo taldeak Bulego, Gora Etorri eta Balza dira. 8 txosna, 3 karpa, 4 agertoki eta dozenaka kontzertu ikuskizun eta emanaldi izango dira. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri, asteburuan.